Amen. Jaun zuekin, Eta zure espirituarekin. aitor ditzan unitasunez, gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu behar izateko. Jauna, berri onagatik kartzelan nagolari. Hala ere,
ez dut zure baimenik gabe ezer egin nahi izan. Mesede hori gogoz egin dezazun eta ez behartua. Behar bada, horretarako alde egin zizun hartu batez. Gero betiko hartzen ezan, eta ez esklago bezala. Esklago baino zerbait gehiago bezala baizik. Anaia maitea bezala. Maitea da niretzat, eta zenbatez maiteago ez ote da izango zuretzat. Bai gizon den aldetik eta bai kristalden aldetik. Beraz, fedean adizkide banauzu, azazu Onesimo nire hau gainiz bezala. Jaunak bezala. Egokitu behar daukagu egoera guztietara eta gure
gure egungo egoeran beste modu batean antolatzea erabaki da. Gaur egun, guk orain den parrokia bakoitzak kokatzen zitu, bere gauza guztiak, asko, denok bat eginik bezala gaude. Bakoitzak bere gurutzean, bakoitzak bere eliza edo bere ernikek, baino halako esan ezagik kristau talde bakarra osatzen dugu denok. Eta apez bezala, agintzen geranok, parroko oso Jesus Mari Santi Teluok, eta gero Jose Marita Pako ere etortzen dira, eta peiko baita ere, gaur goizutan eta alargo bezala baten ari, eta modu hortan denok bat eginik, denok elkartuta sentituz, gaur egun tokatu zaigu bizitzea gure fedea, gure kristau izatea, eta hori gauza handiena. Gaurkoan, gure izan parroko bezala nire azkeneko aldia izango da. Zagik beste urtelanak esoatu aukera izango dela, baino parroko bezala aurtengo den azkenekoa. Eta horregatik ere, denoi nire eskerrik berobera adierazten behar dizuet. Urte asko, ditu parroki batzutan, besutan baino gehiago, batzuk urtean usio hasideak, esketak osatu baita, pastoral parrokieu, baino edozein kasutan urte asko izango dira, bizipen asko, eta beti bihotzean izango ditudanak. Eta batez ere, eskerra beti oso ardera ona sumatu dut, oso giro aldetik, gure egia da, gure kristau komunitateak murriztu edo txikitu egin zaizkigula, baina baita ere dagoena ere oso da eta hori usten saiatu behar daukagu. Pasado muchos años en estos pueblos, desde que llegué como seminarista primero a Lecumberri en el año 2000, y luego, como decía, en los pueblos más años que en otros, pero lo que es, en mi caso, por lo menos, la sensación es de un gran agradecimiento. Y yo ya, digamos, me he hecho porque además el párroco se tiene que hacer, al lugar donde está, y me he hecho muchísimo a toda esta zona, a estos pueblos, de un cariño inmenso. Y sobre todo, tenemos que ver que, digamos, la parroquia, o en este caso, esta unidad de atención pastoral, que es todas nuestras parroquias, las 47 parroquias que están en esta zona, digamos que lo importante es todos, la colaboración, no solamente el párroco, los párrocos o los sacerdotes, todos somos parte esencial, y por eso normalmente los curas cambiamos más, nos mandan a un sitio, a otro, etc. Y sin embargo, los seriales permanecéis más normalmente, y eso es una cosa muy importante, y a vosotros nos toca mantener todas estas tradiciones, toda esta fe, digamos, en esta situación que hay hoy en día en Europa Occidental, un tiempo de cierto enfriamiento, los tiempos más materialistas, en los que es más difícil vivir la fe. Parece que en este momento la moda o lo que prima tira para otro lado, pero es importante por eso mantener, porque si miramos con un poco de perspectiva más grande, hay muchísimos cambios en la historia de un lado a otro, y es muy importante mantener y no dejarnos llevar por la corriente, por la moda, por lo que hay en un momento concreto de la historia. ¿Veremos cambios? No, seguramente sí, pero seguirá habiendo en el futuro. En cualquier caso, siempre tenemos que estar anclados en la cruz que hemos traído hoy. Gurutzeak adierazten digu batez ere jainkoaren maitasuna. Gurutzea zen erromatarrentzako tortura instrumentu bat. Eta Jesusek bilakatu arazi zuen
para entender correctamente si alguien entendiese o eso significa que hay que amar menos a la familia o a los amigos, entendería de una forma incorrecta. Al revés, el amar a Dios nos tiene que llevar a amar más y más auténticamente también a los próximos y a todos, y a todas las realidades en las que vivimos. Jainkoa lehenengo ekian jartzea da amaraginduetako lehenengoa, jainko gauza guztiak baino maiteago izango duzu, eta horrek eraman behar gaitu, nahi eta nahi ez besteak ere gehiago maitatzea, ez gutxiago maitatzea. Eta baita ere gure errealitate guztiak, bai izatea, bai gure herria, bai gure kulturak, bai hori dena gehiago modu egokiagoan, modu sakonagoan maitatzea eraman behar gaitu jainkoaren maitasuna. Eskatzen dugu, Jesusi, hala izan dadila gure bihurtzean. Bera izan egozaguna beti deneko tokian, eta horrek eraman gaitzala lagundukoa eta gure inguruko errealitate guztiak gehiago eta sakonago maitatzea. Espiritu Santuaren egitez sortu eta Andre Maria Birjinak handik jaio zena, Ponzio Pilatoren mendean ekaldua, gurutzak bultzatua, hila eta hogeiatua izan zena, infernuetara jaitsi eta hirugarren egunean, hilen artestik biztu zena, zeruetara igo eta jagoiko eta guztiunaren eskuinaldean jarririk dagoena, handik biziak eta hilak ebaitzera etorriko dena. Santu elkartasuna, bekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Eta gure eskariak ere, egingo ditugu, gaurkoan hemendik eskatuko dugu, pakearen alde gaurko hirubilketa, iazkoan bezala, Gazako parroki katolikoarentzako izango da. Harean dugu oso egoera txarrean daude, gosetea eta izugarrizko erasoa bina eta oso egoera txarrean daude, eta gure izat gure laguntza esoa hemendikan bilatzeak lagundu dezaik, bai behar dauden premia importanteak eta aurrera emateko, eta baita ere sentitzeko gure elkartasuna. Ez daudela egitaz aztuta. Eta eskatzen dugu, egin hori, gerra guzti horiek, arrazia guzti horiek bukatu ezela. Eska dezaio jaunari, baita ere, tokiarekako, filipinekoak, eskolenekoak, tokianekoak, ekoneko bordakoak, Iria bordakoak, Barrancaskoak, Luis Maria Zurrena, Iñaki Maria Zurrena, Artola Matxan, familikoak, Jose Miguel, Maria, Mikel, Francisca, Jose Antonio, Andrés, Maritxu, Ramon, Vitoria, Francisco, Jone, Josefa, Arantxa, Juan Carlos, Jesús Marí, José Marí, Edurne, Pascual, José Antonio, Pello, Íñigo Vicuña, Barandiaran, familikoak, Etxeberria, Muguerza, familikoak, Buruz, familikoak, Osinara, Sala, familikoak, Miguel López Garro,
Marian Pérez del Pozo, Javier Gómez Uñate, Perute Harriko difuntu guztiak, Hauaneko difuntuak, Garaiko etxeako difuntuak, Otazua familiko hildakoak, Uarteko etxegarri familikoak, Jose Ramon Toledo, Altango, Montxureta familikoak, Degarra Astiz, Juan Sabria Eskudero, Margarita Garmendia, Navarro familikoak, Aragio familikoak, Arreglia familikoak, Eitere Izagirre familia guzti eskarai, Ostota izko hildako guztiak, Miguel Asante, Francisco Borja, Juanita Garmendia, Antonio eta Juanita, Josema Lamunarriz familikoak, Jose Maria Olano, Defoso eta Carmen Begiristain, Maite Sukurtza, Maritxu Iriarte, Beltraneko familiko hildakoak, Juan Cruz Ezkurra, Clara Euri, Itxasoko Asorenak, Sala familikoak, Andres Mesa, jaunak bere baitan hartu, eta duten izan ditugu, Euren familia, Leo, eskari berezi bat, eta beste eskerrak emateko bat. Eskate zaion jaunari,
berak saldu zutenean eta bere gogoz buruz eta zijoa ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez, hartza zuen eta jan guztiotatik, hau nire gorputza data zuentzat emango dena. Era berean aforokoak kariz harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez, hartza zuen eta egan guztiotatik, hau nire odolaren kariz data, itun berri eta betiko garen odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena, egizture hau nire horregarri. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabalduri dagoen zeuden izan. Gaur Kristok heriotza garaitu, eta bere bizi bezkorrean parte izatea eman digun eguna, igandea, ospatzera helburua. Eramazun itasun osora, Leon Gurita Santorekin, Florentzio gure gozenarekin, eta ez izan guztekin batean. Era berean izango gogoan, jaunak izan txarra berean, joan diren gure esenideak, Tokiera familikoak, askolena familikoak, Tokiara familikoak, Rekoneko gordakoa familikoak, Ibia gordako familikoak, Barrancasko familikoak, Luis Mariz Kurrena, Iñaki Mariz Kurrena, Artola Matxain familikoak, Jose Miguel, Maria, Miquel, Francisca, Jose Antonio, Andrés, Marichu, Ramón, Vitoria, Francisco, Jorge, Josefa, Arantxa, Juan Carlos, Jesús Marí, José Marí, Edurne, Pascual, José Antonio, Pedro, Íñigo Vituña, Balandiara, familikoak, Etxeberria, Muguruza, familikoak, Osinaga Sala, familikoak, Miguel López Garro, María Ángeles del Pozo, Javier Gómez Ullate, Berotiko Berriko difuntuak, Arareko difuntuak, Gareko Etxeko difuntuak, Otazua Sendia, Duarteko Etxeberri familikoak, Jose Ramón Toledo, Atalgo Montxoleta familikoak, Legarra Askiz, Juan Salvador Escudero, Margarita Garmendia, Rufino Araiza, bere aniversarioan, Navarro familikoak, Aragoa familikoak, Arevillaga familikoak, Eizagirre sendikoak, Agustin Askarai, Orzokaiz, Indakoak, sendikoak, Miquel Olasarte, Francisco Lorca, Juanita Garmendia, Antonio eta Juanita, Osina Morales familikoak, Jose Mari Molano, Ildefonso eta Carmen, bere bizkaia. Maite Zukuntza, Maritxu Uriarte, Bertraneko familikoak, Joaquín Zesturra, Clara Euri, Itxasoko Ansorena, Sala familikoak, Andrés Mesa, Leo familia, Leo, pero petizio berezibat, eta beste bat eskerrak emanez. Eta bereziki eskatzen dugu, santutegi honetako kofradia
apostolu salduekin, eta gizarte guztietan, zure adizkide izan diren salduekin, haiekin batean gorezta itzagun, Jesu Kristo, zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin amenak, zurikaetan, jakoiko guztidu hori, Espiritu Santuarekin batean, oseta aitza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. O
egin dezagun otoiz. Hitzak eta sakramentuaren mailan arabitzen eta diot bizi berritzen dituzu jauna zure federunak. Zure semearen doa handiak baliatak izkiurra, haren bizia beti parte izatea berezin dezagun errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Eta behin gazun sami adoratzen aukera izango dugu eta gero beste jauna zuekin eta zaintzatela jainko guztiagunak, gaitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Azte, jaunaren parean. Amen.
San Miguel! Gara gure zipezaz goa! Salo handi bat, San Migueli!